ez dela isla bat, ez dela uharte bat, baizik eta Iruñerriko mankomunitatean bada baita ere parte, eta batez ere hor manejatzen dira zera horiek. Beti daude aspektu oso importanteak orain adibidez, Tripagaina, auzo berria badakizue, momentu honetan 4 zatitan banatua dago, Iruña, Eguez, Burlata eta Uharte, hori noizbait auzo hori nun kokatuko den erabaki behar da, garai batetan Mendillorrekin egintzen bezalaxe. Eta orduan, hor momentu honetan badago zer erabaki, momentu honetan badago Tripagainan futbol zelai bat, eta futbol zelai horretan kornerra botatzen zu Burlatatik eta horre mandatzen duzu Iruña. Gauza horiek ez dira bat ere razionalak, beraz, hoize daudela gauza batzu negoziatu beharrak, eta gero, Iruñeko mankomunitatetik kudeatzen dira gauza oso importanteak, zaborra, residuak, eta beraz, egia da, badagoela hor nolabiteko isolamendua, egunerokotasunak jan egiten dizkizula gogoak, baina gero egia da ere automatismo batzuk eta existitzen dira, ez?